Itsasoaren sekretuak ezagutu eta ikertzeko espedizio handiak egin ohi dira, antolaketa oso konplexukoak. Baina teknologiaren aurrerapenari esker, tresna arinagoak garatu dira zientzialarientzat oso baliagarriak izan daitezkeenak. Esate baterako, honako hau, glider bat da, urazpiko ibilgailu edo planeagailu autonomo telegidatua. Aztin, bi dauzkate, Xixili eta Mari. Arrantza sektoreko kanpainetan erabili dituzte. Batean, antxoa jubenilaren biomasaren azterketan lagundu dute eta bestean berdelaren abundantziarenean. Itsasoan askatu eta sentsoreen bidez, parametro eta informazio ezberdinak neurtu eta bidaltzen dituzte. Jaso nahi diren datuen araberako sentsoreak instalatzen dizkiete ikertzaileek. 3 buru desberdin ditugu. Bat izango litzateke sonda akustiko bat eta CTD, temperatura eta salinidadea neurtzen duen beste sentsore batekin. Eta beste 2 buruak nahiko antzekoak dira beraien artean eta gehiago daude orientatuta variable biologiko, kimiko, fisikoak aztertzeko. Ozeanografia operazional deritzona ikertzeko gehiago. Noski ez dago oraindikan barkutan doan sentsorikaren pareko kalitate eta neurketa mailan, baina oso erantzun onak ematen ari da. Beste abantaila batzuk ere badituzte tresna hauek. Ez dute elizerik eta ez dute erregai fosilik erabiltzen, beraz, bere karbono aztarna zero da. Garraiatzen du itsasoan barrena dentsitate aldaketei esker. Horretarako ditu eragingailu desberdinak, gora eta bera igotzeko puxika moduko bat betetzen du olioz edo ustutzen du, eta aurrera eta ezker eskubira joateko esango genukena, bateriak erdian ditu eta rail baten gainean mugitzen dira aurrera atzera eta ezker eskubian gelduan esango genukena. Ureratu aurretik gliderra kalibratu egiten dute oreka mantendu dezan. Ondoren jaso nahi diren datuen arabera buru bat edo beste eransten diote eta egin behar duen lanaren araberako konfigurazioa. Ibilgailua aste luzez egon daiteke itsasoan, baina 8 orduan behin urazalera igotzen da jasotako datuak bidaltzeko. Hori da zuzen behar izan ezkero konfigurazioan aldaketak egiteko unea. Izan ere, ibilgailu hau telegidatua da. Saiatzen gera uretaratu aurretikan programa batekin misioa gutxi gora bera ja definituta uzten. Uretan da honean daukagun harreman bakarra satelite bidezko harremana da. Momentu hori aprobetxatzen dugu guk berarekin harremanetan jartzeko eta esateko aizu. Honera joan beharrean, puntu honetara mugitu eta sakonera honetara. Abiadura honetara aldatu eta angulo hau gehiago zuzendu edo dena delakoa. Aurtengo udan itsasoaren aldaketa fisiko, kimiko eta biologikoak aztertzen aritu dira. Temperatura, gazitasuna eta suspensioan dagoen materia organikoa neurtzen aritu dira. Itsasoaren osasun egoera ezagutzeko.